izanik erresilentzirik gabe. Ez dago askunderik orekarik gabe. Ez dago ezagutzarik jakiminik gabe. Ez dago askatasunik duintasunik gabe. Aurrera egiteak ez du zentzurik gutxi batzue bakarrik aurrera egiten badute. Erosi, erabili, gastatu, edo egin behar duzuna egin aurretik, pentsatu egingo duzun horrek ze ondori izango duen gainerako entzat. Eta planetaren zat. 100 urte baina gehiago biziko den lehen belaunaldia gara. Nola eta zertaz biziko gara gure kontsumitzeko modua bizigaren mundua kontsumitzen ari bada? Makinek gizakien lana egin ahal izango dute, bizkorragoak eta eraginkorragoak izango dira, baina ez dute inoiz jakin minik izango. Ez diezaiogun geure buruari galdera katalitikoak egiteari utzi, Europako desberdintasun sozial eta ekonomiko txikiena duen gizartea izaten laguntzen digutenak. Aurrera egiten duen gizarte bat nahi dugu, eraginkortasunez eta erresilientziaz. Azkunde orekatu batetik hiritarren jakin minekin zaiari esker jakintza hobeago batean bilakatzen dena, eta guztion askatasuna eta duintasuna ziurtatzen duena. Orain erresidentzia esaten diote, baina Bruce Lee aspaldi esan zuen. Be water, my friend. Pandemia ez bada, gerra da. Gerra ez bada, baliabideen eskasia izango da, edo gain populazioa, edo polarizazioa. Edo aldaketetara egokitzen gara, edo